ikusiko duzu dut. Lola oso potentea da, eta bere lanak pasada bat dira. Bai. Zure gauzak asko gustatzen zaizkizu baino, nahi? Ez, benetan, gaurkoa gustatuko zaizula. Bueno, aukera bat eman berko. Kaixo. Ja ez dago atzera bueltarik, Aurrera bolie! Pasatu urgutik apoltxatik, mese. Gautze pixkata? Oh, cabrón ya, tío.
Opa gorputza nintzak. Ikusten putama bat da. Hostia! Maili, bagoaz. Ez, nien noa. Nola ezetz? Romanzea ez da bukatu. Bakizute ze? Guai puta bat zeuzaztela. Bai. Guai puta batzuk. Ez zute, ez zer ulertzen. Guais. Que sois unos putos guais! Eta zu?